Bidezko elikadurako kide, zuen kide dan Ferraneko ondo adierazi dau, ez? Azoken ibilbide azken urtietan zein izan dan. Eta beste zerbitzu publiko askoren moduan, ez? Ibilbidea beti privatizazioara joan izan da, eta apurtxo bat merkatuaren logiketan lagaditzugu funtzionatzen. Egiza da Bergaran, gure kasuan, beste legegintzaldi batzutan egin diela saiakerak. Baina, bueno, askotan parian tokau behar izaten die. Nik uste pandemia garaiape kontzientzia bat sortu zebala herritxarrengan, ez? Zeinen zaurgarrizak gan eremu askotan baina baitza elikaduran be, gaur eguneko elikagaien prezioek eta egoerak sortzen dau kezka bat, eta momentuak izaten dira askotan. Baina momentu horretan konpromisoa egon behar da, herrisa muskulo bat egon behar da, eta konpromiso politiko bat bihar-biharrezkoa dela pentsatzen dut. Movimentuak sortzen nahi die, gure ingurutan movimentuak sortzen nahi die. Eta badaren, nik uste oso importantia dela administrazioatikan, azoka bat bizi berritzeko eitzen dugu obra handi bat, jartzen dugu azoka polipolitza, baina berez espadago oinarrixan proiektu sendo bat, herrixan garatutako proiektu sendo bat horrek ibilbide luzerik ez dauka. Eta ustot hori dala importantea, ez? Oinarri txikan, konfluentzia horrek topatzia eta bidea elkarrekin nahitzea. Komunidadiak aportatzen ditu gauza asko eta oso aberazgarrizak, eta administrazioa badauzka bere baliabideak eta bere ardurak, eta hor, elkarlan horretatik askoz, modu zintzu hauan eta modu seguru hau baten edo aurrera ataratzeko moduan egon geizke.